Gau, ekainare zazpian, duela 55 urte, Xabi Etxeberria eta gudarie Bentaundin erail zuten. Horregaitik, herritar batasunak dei egiten dio Euskal Herriari, bere borroka jarraitu beharko eredua dela gogoratzeko. Borrokarako bide luzea dugu eta ez dugu utzi behar. Horretarako antolakuntza eta formakuntza beharrezkoa dira. Xabi eta borrokan eroritako gudari guztien egin izan duten bezala, horregaitik geuk ere prest egon beharko dugu dena emoteko. Xabi, gogoan zaitugu, gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria sozialista, gora Euskal Herria independentea, gora iroltza sozialista, gora eta komunista, eta komunista, gora Eusko gudaria gara, ez da askatzeko, gerturi daukago dola berean desemateko. Eusko gudaria gara, euskari askatzeko, gerturi daukago dola berean desemateko. Irrintzi bat entzun da, menditon torrean, guazen gudari da, nogi kurriñan atzean. Irrintzi bat entzun da, menditon torrean,